Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Mezua botilan. Esaidazu, txikito. Ba aldago eguna arrantzan ematea baino hobeagorik. Bai behar bada arrainen bat harrapatzea. Ara, zerbait harrapatu dut, ederra gainera, zera da! Oh! Botila! Botila gehiagia harrapatu dut gaur, bota egingo dut. Egon, zerbaitako barruan, mezua! Donkey Kong, zeuretzata! Bai? Etorkizuneko agintarien federazioaren izenean, Donkey Kong, agintari guztien etorkizuneko agintari aukeratu zaituzte. Gure bulego nagusietan nahi zaitugu bihar, 5 urteko agintaldia hasteko, bihar! Didi, nik ongomongotik aldegitea nahi dute! Basaran jauzkariak! Donkey Kong! Banekien nik hemen egonean egongo zinetela. Cranky, begira zer jaso dudan. Ara, oso ore handia da zuretzat. Etorkizuneko agintarien federazioak deituzkero, erantzun beharra daukazu. Benetan? Bai, berri onak dira. Are gehiago, etorkizuneko agintari bat gora egiteko aukeratzen dutenean, oturuntza edirra egiten zaio. Bai? Eta maiz gertatzen alda hori. Lehenengo ez zara. Orain apaldu eta lotxarazia egingo zaituzte. Zer ba? Jan arrastuak aldauzkat. Uste dut badakizuela zergatik gauden hemen. Artifizialak agindu dizkidazulako! Erosi egin nauzulako. Doaineko janariagatik. Gaur agur handia egingo diogun gure arteko bati. Eta horrek zera gogorarazten dit. Geroa berotu nahi nuen, hori baino, Nahiko bero bagaude dagoeneko, eseri! Ederki! Tira, egia esateko, gure lehenengo izlariak hotxamar usten nau. Eman dezaiogun ongi etorria, Edi Jetian Kerrari! Edik Donkey Kongentzat txalo bero bat nahi du. Ez gero izozturik eratu. Nire txistea ez altzen hori bezain barregarria. Edi Jetiak eta biok barrepila egin dugu elkarrekin, ez da, Edi? Bai, niko goratu. Ni Edi Jeti Ankerra, aizu Cranky. Zer? Nirea da! Eta zamala nado hainekoa. Amaitu da otordua, lanera itzultzeko ordua da. Tira, behar bada ez horren beste barre. Agur tximinokote, erretako ozkailu bat baino tristeago dago, Edi. Eta orain jonazuekin, gure lagun ona Funky! Donkey lagun, gure karmek topo egin dute eta gure vibrazioak uindu zera berean egon dira beti. Esan nahi du gauza asko pasa ditugula elkarrekin. Hortxe dago! Bai, ikusten du! Mundia da, ontziaren ondo-ondoan utziko zaituzte! Hau da, ederra!
guretara! Buruz berako azala jaia! Tranqui, mutil! Ara, dantzari bikainan! Ez gelditu mugitu etengabe utzi gorputzaren arunaren lan egiten! Eriotzaren errepidetik atera zara lagun! Hori da behintzat nik ulertu niona. Olatu ieslari batek, baina hobeto ulertzen hauzu donki lagun. Beti esaten dudan moduan, marea karmikoa gora doa lagun, kosmosa kantari dabil eta vibraziorik onenek oia jo dute. Bai, oixe! Lehenik entzun, ta gero erantzun, ara nolako distira jarri denok begira, aurpegi lunik ez mesedez, bete-betean lanean gabiltza zinez. Gorputza sinkronizaturik, buruan piloto automatikoa pizturik. Orain, egin beharreko bakarra zera da nire barruko ahotsa sintonizatu. Vibrazio negatibo je guztiek kalte egin didate. Beraz zuen gandik urrundu beharra daukat eta egan joango naiz. Ni egan nindoan eta sekulako egun zoragarria zegoen akrobazia txiki bat egiteko ezin hobea eta upela kalte egin zuen. Gogorra gero! Ematen duzuna horixe jasoko duzu eta gauzak zuzentzen espadituzue, ziur nago da mutu egingo zaretela. Mantrak banatzeko aginpide kosmikoa daukat nik gero. Baina hori egin baino lehen garbiketa kosmiko eta goitik beherako txakren txukunketa sakona egin beharko duzue. Ta orduan badoaz zuek aldutakoaz lasai asko tapatxadaz. Aizu, Funky, unkitu egin nauzu, baina iraindu ere bai. Urrengo izlariak ez du aurkezpenik behar, gogoratuaren hitzak, erakutsi da zuzorua. Zera esan nahi nuen, dirua. Barkatu, Bluster. Bai, aberats, boteretsu eta ederra naiz ezin ukatu. Eta hala ere ez dakit non egongo nintzatekeen donkikon lagunaren gatik izan ez balit. Nire negozioetarako trebezia beharko duzu ez zuen koko izoztuaren operazio honek benetako arrakasta izango badu. Ez dago ontzia itxasoaren erdian usterik. Zertarako eskailera igo, gero jaisterik espaldi badago. Zer? Zenbat eta gorago pentsatu, hainbat handi-bandiagoa izango zara, eta hainbat hau zabalago utziko duzu Kandi. Oh, Kandi! Ara, begira norden, Donkey Kong ideiarik kaskarrenak dituen tiporik azkarrena. Neu naiz nagusia eta nagusia dio! Banana zarta, laurogita maika banana zarta, laurogita mabi banana zarta, laurogita mairu banana zarta, laurogita malau banana zarta, laurogita mabos... Edo nola ere, Donkey Kong, pentsatu nahi nuke zu joan ondoren nolabait zure lekua bete dezakedala. Ara, benetan berezia naiz ez da ni bezalakorik. Kandi! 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 Nor da kongo-bongo osoko tximinorik eder eta ausartenan? Erraza da hori, arekin irtete naiz Donkey Kong da. Zer du ba nik ez daukadanik? Nik upel lantegia dokat? Eta zera ere, upel lantegia? Bluster! Tira, Kandi, zer diozu? Bai, Lastantxo, begiratu ondo arretaz. Esan, ez altzara orain nirekin irtengo. Esaidazu nola lortuko dudan Kandi nirekin maite mintzea. Baitasun edabe batekin? Hartzazu banana sorta ederra, bihotz-bihotzez eman nahi dizut. Bizitzan behinko aukera eman nahi dizut bihotza, Bluster ongileon beraren Andrea izateko aukera paregabea. Ez dut nahi, irudia zaintzen ari naiz. Ez kezkatu, nik zainduko dut eta... Hei! Nire ametxetako gorilatxoa da. Haren gandik urrunduko banu behintzat. Zer ikusten duzu bat tximinotzarriletsu honengan? Tira ba, bera, zera... Bai, esan? Bera, zera... tximinotzarriletsu batela, hoixe. Eta zu ez. Hobeto. Nire flashbacka zen? Nola egin duzu? Aizu, Didi, nire txanda iritsi da? Eta orain nola zer pentsatu dudan, Donkey Kongentzako nire musika eskaintza. Baina gerorako utziko dugu. Zuekin lagunok Kandikon andereñoa. Errukarria, triste geratuko da ni gabe. Donkey Kong?
Zera esan nahi nuke, zu etorkizuneko agintarien agintari aukeratu izana? Entzun, hemen dator. Gerta zitekeen gauzarik onena. Tira, Kandi, triste geratuko zara. Banekien hemen egongo zinetela. Kranki! Zu zera nire bihotzeko koko izoztua. Behintzat badakigu kokoa salbu egongo dela. Nola dakizu hori, Kranki? Entzun ondo, zure kanta izugarri gustukoa dut, Donkey Kong. Ah, bai? Da askoz ere bertso gehiago dauzkat. Entzun nahi dituzu? Geroago, orain... Ez izutu, Donkey Kong, neuk salbatuko zaitut! Tira ba, mutikote, eman musua eta kitxo. Ez dago amodiozko lardokeriatan ibiltzeko astirik. Kranki! Egizu bete beharra. Baina... Ez dago bainarik eta tera ipurdilo di hori nire etxetik. Oraintxe. Baina oraingoan inork ez digu musurik etengo. Ze arraio esan nahi du honek? Krokoputz! Nola ausartu zarete Donkey Kongen omenezko festa prestatzen mua gonbidatu gabe? Oturuntza honetan parte hartu nahi dut! Tira, festa bat denez, sar zaitezke, ondo portatzekotan jakina. Eta ondoren datorren eslaria? Bananak, ez aldago besterik! Ez dago harrapakinik? Barkaidazue, baina ekitaldiari zerbait eranztekorik ez baduzue? Tira, orduan hitz egiteko baimena eskatu nahi du. Baina... Ekin martxari! Nik esaten dudan bezala, zer da soldadu bat etxairik gabe, eta zu jauna beti izan zara. Bat, bi, eta... Guazen hemendik! Krokoputz izugarri poztuko da misioaren emaitza jakitean. Eman bidea, utzi pasatzen! Bitxi mino elkarrekin egan, beste batek zuaitzetik jauzi, horrek zer esan nahi du. Auskalo. Krokoputz! Dagoeneko bere utxunea sentitzen du. Duintasuna erakutsi, soldatu. Orain nire txanda iritsi da. Zer esan dezaket Donkey Konez sentitzen dudana adierazteko? Donkey Kong izeneko neandertalastak irten hori agertzen espada. Orduan neu izango naiz irabazlea. Salta! Ederki muskerrok! Donkey Kong alda hori! Banana, salta! Ongi, zein da zure plana, Klump? Plana? Kristalezko kokoa ugaztun banana jalezikin hoien eskuetatik entzeko planen bat. Hey! Donkey Kongek aldegin ondoren ni, ziur aski erretiratu egingo naiz. Beti egin nahi izan ditudan pare bat gauza egin ondoren jakina. Dakizu zer egin dezakeran kristalezko kokoa eta urrezko banana eskubanatan ditudana. Emaidazu botere bola ederrori. Kristalezko kokoa! Oi, botere bola zoragarria, ederretan ederrena. Hau ez da gero etxaiaren lurraldea inbaditzeko modu arrunta. Beste pixka bat gehiago, bai. Bai. Azkenean neurea, irabazi egin dut. Hara, behingoz irabazleak gara. Banana, sarta! Zer? Ez! Oi! Oi! Jende gaiztoak ez dugu atsedenik izaten. Ez da kalterik gertatu, bakean geratu gara, ez da? Zer diozu? Banana, sarta! Kontraerasoa, ez puta gaitezen! Ai!
Eraso beste aldetik! Ez zaitez hor geratu, klump! Naiz luze geratuko! Jauna! Itzuliko naiz! Hemendik aurrera, ni gabe amets egin beharko duzu, konforme? Eta idatzi guzu, kokoloa lakoa. Eta ondoren nonazuekin gure odeirik beltz eta itxosiena, munduan bakarra, Cranky! Semearen parekoa izan zara niretzat, Donkey Kong. Semetzari letxu ikaragarri baldarra, baina izugarri maite izan zaitut, eta beti esan izan dizut. Hementxe daukat bat froga babalore traketxalakoa. Astakitena, lerdoalakoa, ergel paregabea, ez alduzu lertzen kaiku horrek. Ergel hutsa zara, eta buruaren gainean erori zein. Bai! Eskerrak bestela min hartuko zuen. Erpuru kontraiarriak eta tentetzeko almena baino gehiago duen tipoa da guretzat. Izan dudan lagunik handiena izateaz gainera, nire lagunek minen ere bada mundu osoan. Didi, ezin naiz agertu tximinotzariletsuaren itxura honekin. Baina zu, tximinotzariletxua zara, Donkey Kong. Beraz ezkezkatu, izan zaitezu zeu eta kito. Zera izango naiz, sekulako tximinotzariletxua! Ideia bat daukat, baina laguntza behar dut. Horretarako dira lagunak. Ongi, gidazazu. Zer? Baina ez dakit gidatzen. Ez da nik ere. Hortxe dago, hortxe Donkey Kong. Hartzazu! Nirea da, txikito! Zure planaren bigarren partea entzuteko irrikan nago. Erraza da, zu horreigo eta kokoa hartu behar duzu. Loti itxusia esnatu gabe, jakina. Banana zata! Eutxi, txikito! Horbildu, Donkey Kong! Horixe! Eta gainera ez dago ezer inor, Kong guztien errege Donkey Kong baino tipo handiago edo berik! Ez dago irten biderik! Harrapatuta gaude! Gureak egin du! Beste ume bat jarriko dugu Baby Konen ordez! Bai, baina esaidazu! Non arraio aurkituko dugu beste umetxo bat? Badakit zure lagun mina naizela, baina uste dut aukelegizkoa dela baita zure laguntzeko ere. Banekien lagunduko zenidala. Zertarako daude ba bestela adiskideak? Nirea! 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 Banana sarta! Ona zuekin, zuen eta nire laguna, Donkey Kong! Kaixo denoi, leku hau neure etxea bezalakoa izan da. Zeure etxea data ergeilalakoa. Uharteko haitz, zuhaitz eta adar guztiak ezagutzen ditudala uste dut. Donkey Kong! Candy! Wow! Donkey Kong! Didi! Ez didazu horren erraz ies egingo! Zuhaitza! Kontuz! Wow! Cranky askatu beharra daukagu! Donkey Kong! Didi! Candy! Zurekin nauzu beti! Erraza da dantza egitea! Oez! Lasai, Cranky, berehala nago! Mingarria dirudi, ez da? Ba, alaxe da. Zuei dagokionez, argi dago elkarren bihotzak ukitu dituzuela. Non arraio dago Donkey Kong? Non arraio dago ustez nire adiskide hori? Film batzuk ikusi behar genituen eta... Filmak ikusi? Ederki, non arraio dago? Non dago ustez nire mutilagun hori? Elkarrekin afaldu behar genuen. Donkey Kong! Klub jaunak igogailua konpon
Mila esker. Kendu bidetik! Baina non dago Donkey Kong? Hurra nire oinak! Jaitsi upeletik, Donkey Kong! Erori egingo zara! Ah! Bai, rock'n'rolla! Rock'n'rolla! Cranky, zer ziren oiu hoiek, ondo altzaude? Garuna beharrean banana duzu buruan! Au! Au, au! Ez da erraza izango lagunak hemen ustea, baina onelako gutun bat jasotzen duzunean, zu Monkey Kong aukeratu... Monkey Kong? Utsi da zu hori ikusten. Nola ez du lehenago pentsatu erdian alfabeto alakoa. Monkey dio, ez Donkey! Gutun hau ez da zuretzat. Ara? Ez dut kondo-bongotik aldegin behar, ez aldira berri honak! Orduan zertarako eratu dugu festa hau? Zergatik ordaindu dut nik afaria? Eta zertarako garbitu ditut nik hortzak. Eta zergatik gastatu ditut neure txisterik onenak sasi parranda honetan. Zuen gogokoa naizelako. Ez alda horrela. Hei, ideia zoragarria izan dut. Ospaditzagun berri honak. Egin dezagun festatxo bat. Dagoeneko egin dugu! Ah, bai. Inork dantzatu nahi du nirekin?